gero pixkat tradizioari eta etorkizunari, eta Angelek esan du, ez, Erramunek gehiago lantzen du errepertorio tradizionaloa, nik bueno, kantu berriak egiten ditut, eta bar, ez? Egia da, azkenean hau dela Zumaiko flitxe bezala, ez? Kapak dira, ez? Badator beste bat eta beste kapa bat jartzen du, beste batek beste kapa bat, beste batek beste kapa bat, ez? Eta hola egiten da, bai, historia, ez? Eta, bueno, gu zer ari gara horrentxe, ba, bueno, ba, beste kapa bat jartzen, ba, ez do kamairu bere garaian jarri zuen kaparen gainean, ez do kamairu jarri zuen kapa bat, ba, bere garaian iparrabirra jarri zuen kaparen gainean, eta txaur iruri, eta bestea, eta zera, eta nora goaz, pues, ba, Emilia Lasturkoa ikusten dugu kantari ba, bere senarrilaren hilotzaren aurrean, eta horretik, ba, ez dakit, Artaxuriketan ari zirenak aidea kantuan. Ezkenean denok aidea berdin egiten, ez, aidea egiten zuten egiten dugu guk orain. Gaur egungo egoeratara eta hemen da aparatu hauen aurrean eta hemendik an 100 urtera beste batzuk egingo dute beste ba ez dakit nik platillo volanteta ez dakit nork ez. Bueno, azken finean kate begi bat gehiago garela sentitzen dut nik eta utzi behar dugula alik eta ondare edo alik eta gauza txukunenak utzi behar ditugula ba gero etortzen direnentzat. Orduan bueno, hori da, guk egin dezakegun aportazio, bai tematikoki, bai estilistikoki, bai alik eta zorroztasun handienak ere.